kontzertua, ba, azkenean, Señor Rosa Neiozen banda sonorak egitxik zezango, ba, oso ezaguna dala, oso harra dala. Eta holako zehose itxeko guguakin, ba, bakegoa zen aspaldixan. Ni bintzat, zuzintzen hasi nintzenetik, banekan gogua, bandiari San Juan inguru hontan, beste puntu bat emotia. Oso harra da tamborra dugunean, batez behi San Juan himnoa joten dugunean amabixetan, oso harra da San Juan eguneko kontzertua bai, baino beste publiko bat entzat, zehose eskaintzia badakaula, ba, uste dugunez, pues, azkenean hau bultzau dugu. Eta hortako, pues, El Hobbiteko bi pelikuletako banda sonorak, eta El Señor Sanioseko trilogia osoko, ba, moldaketa batzuk topau izan dauz, eta, bueno, ba, pentsa guinean, jo, ba, musikaldetik oso politxa bada, ba, zelan hobetu likeun asuntua, pues hortako pelikuletako zati ezberdinak moldau izan ditugu, egongo diaz persona batzuk guri laguntzen, eta, bueno, ba, azkenean koinziditzuko dago musikie imaginakin, eta holako zehose berezi politxe sortzia pentsa izan du. Ezin dia kontau lan orduak, azkenean, ba, hori geuk, geukindako zehose da, eta azkenean, bueno, ba, kristongo ba, gustora itxen dozun zehose da, baina, bueno, egisa da, lan ordu asko diala, logistikoki ba, aldaketa asko supesatzen dago, azkenean ba, gu oitxuta gare, ba, ba, jakina dan moruan, pues, koliseoan jotzen, takalean jotzen, baina bueno, ba, gure kasa ibiltzen gara, molda, monta eta ez monta itxen dut, eta dan itxen dut. Ontan ez da hola, udala, ba, udala nahi implikazio ondixi auki dugu, soinu sistema bat jartzen, azkenean pantalla handi bat jartzen, ba, 6 metrotakua iruz alturan. Bueno, azkenean baliabide aldetikan eta logistika aldetikan pues, asko zailagoa da, baina bebai ilusionantiagoa da bebai. Bandak dakana da, heldu leikezula mundo sinfonikotikan, azkenean urtarrian inginuan kontzertua musika sinfonikokua izan zen, hasta bazuk esan duzu mesala rock kontzertua, funk musikako kontzertuak, heavy xabe landu izan dugu musika latinua, soinu bandak, azkenean, bueno, musika herrikoia bebai, azkenean, ba, San Juan eguneko kontzertuare, ba, azkenen urtetan bezala, ba, musika herrikoia, eta jendeak kantatzeko, eta dantzatzeko, eta fandanguak, eta, bueno, azkenean bandak dakane harrenan eretako hori da, ez aitzula lagatzen, relajatzen zentzu hortan. Gauza asko eta era askotan jotzeko gai izan behar zarela eta, eta bueno, pues, pila jartze dut zela. Pilua motibatzez da, asko gustatzen jata, azkenian bueno, ba, oso gogoz itxeoten zeo zer da. Oin, ba, bueno, ja, pues, esperientzia pixka gehiagokin, ba, lasaixo, igual ordu pixka gitxixo bota behar detzadaz, baino baina ez oso gustora itxauten zoze da. Eta gainera azken urtetan bai publiko goraka dauki dugu, bandan, ba hori, bandakide geixau dakauz, askoz establio gare, eta, bueno, ba, oso motibauta. Geu, aztian bi bidar ordu terdi juntatzen gara la mazortzi kontzertu dira lortian usteot, laro gehien saio bat, vamos, gare aspertuta ikustiaz bat abestiakin, gero, ba, bueno, ba, lagunak dakasuz eta giro politxizaten da baina, baina, klaro, bai, bestela, ezinezko izango litzake aurrera eru bat, ez azkenean, ba, Bolondres eta gogoz eta jendeiak bere, tza, lan kanpoko zehuz itxen dagoen zehuz da, eta, bueno, ba, esfortza ondixea suposatzen detzana, baina, bueno, hori, gogoz hartze dana. Ah, erronka batzuk ni baditut, bai, eta idei batzuk, bai. Nahi dauzein, bai, beste elkarturke batzuk, ba, bueno, igual taldiak ekarri, eta bebai eitzia, batez be, umiendako kontzerturen bat prestau, ba, bueno, lako beste gauza bere xixak bai, eta gero, pues, bueno, egixadak gure kalendarixoak behartzen gaitxula, ja, nahiko pauta jartzen dotzuelaz, eta gero, ba, horren barruan, ba, dakaun margenakin, pues, jutia jolazten, baina, bueno, ideiak eta badare hundiok, majo, urte batzutatarako.